Opa, egunon. Gaur YouTube eduren tutoriala egingo dugu. Horretarako Googleen sartuko gara eta bilatzailean YouTube edu jarriko dugu. Eta lehenengoan emango dugu. Behin YouTube edu irekita dagoenean, ikusten dugu plataforma bat dela bideoak ikusteko YouTube bezala, baina bakarrik akademikoak. Hau da, hezkuntzarekin zerikusia dutenak. Gure kasuan, beti bezala dislexiari buruzko bideoak bilatuko ditugu. Eta hemen, bilatzailean dislexia ipiniko dugu, eta gero, filtroak ipini nahi baditugu, hemen filtrosei klikatuko dugu, eta filtro asko ditugu, durazioa, karakteristikak, kasu honetan, 4 minutu baino gutxiago iraunduko du gure bideoa, orduan hemen klikatuko dugu. Behin horretan klikatu, bideoak aterako dira. Lehenengoan klikatuko dugu. Ea ikusten den. Laugarrenean klikatuko dugu hobeto. Hau bai doa. Hemen bideo hasiko da. Ez dakit zer. Aurrera joan nahi badugu, hemen klikatuko dugu. Eta bideo aurrerantz joango da. Gero, bideoa gustatu bazaigu, ona emango diogu, eta ez bazaigu gustatu, ona. Eta bideoa igo duen kontua gustatzen bazaigu, hemen klikatuko dugu bere kontuan. Eta hau da bere kontua. Eta nahi badugu pertsona honen, Iratizagirreren, bideo gehiago ikusi, suskribituko gara. Orduan, suskribituta gaude, eta orain, notifikazioak helduko dira gure ordenabailura, Iratizagirrek bideo gehiago igo duen ala ez. Hau da YouTube edu.